Amurrion eta Laudion mobilizazioak egin dituzte gazteek osasun baliabide gehiago eskatzeko. Amurrioko plazatik abiatu zen atzo gazteen kriminalizazioaren aurkako mobilizazioa. Izan ere, segurtasuna bermatzeko poliziaren presentzia nabarmen handitu da azkenaldian herriko kaleetan, ez ordea osasun baliabideak. Horregatik, utzi gazteak kriminalizatzeari, pandemiari aurre egiteko benetako neurriak behar ditugu lemapean egin zuten atzoko mobilizazioa Amurrion. Zazpiterdietan hasi zen protesta eta frontoi kaletik igarota zeharkatu zuten gazteek herrigunea. Hala, parkean bukatu zuten ekimena, zaintza erdigunean jartzeko beharra azpimarratuta. Laudion, berriz, igande eguerdian egin dute elkarretaratzea. Alberto Acero plazan jarri dute hitzordua. Eta kaleak denonak dira. Osasun publikoa indartu. Utzi gazteak kriminalizatzeari edota hemen bizi, hemen erabaki gizako leloak izan dira protagonista.